Bueno, bikote, estandako lehiakidek abestu, dantzatu eta interpretatu ere egiten dute, eta saiatuko gara gu euren mailan jartzen. Bakoitza, egongo da, karakterizatua, superrondo, euskal abeslari edo talde batena, bale? Eta hortik aurrera, egin barko dugu, interpretatu alik eta beren, eta justizia egiten, noski baiet, abeslariei eta taldei, euren abestia. Esan zenidan, ez zela bere horrela bizitzea. Esan zenidan, esan apunien egitatzea. Eta begira, emunaki esidoaz. Esan zenidan, jasan ezinak nintzela. Mendikate honek lotuta, zure zaurian irea, ta ez dutu hau denona. Itxasargia testigu da, zeuen urratxa gurea da, ta itzulera denona. Gora Euskal Herria!